Gaixo, beira, hau da, Jitsi erabiltzeko grabatu dugun tutoretza bideoa, bai? Hasieran bideo labur bat egitea pentsatu genuen, baina ondoren, pentsatu genuen agian egokiagoa zela bideoa pixka bat luzatu eta adibideekin hornitzea, bai? Horregatik, hauxe da jarraituko dugun aurkibidea, bai? Sarreratxoa, taldea eta azpitaldeak sortu, oinarrizko funtzionamendua zein dan, proiektoren moduko erabilera zein dan, gero nola eskatzen den txanda eta bukatzeko txat bat egiteko aukera ematen. Vale? Bueno, lehenengo gauza esan behar dudana da, Jitsi ondo funtzionatzeko Google Chrome erabili behar dela, bai? Mozilla Firefoxekin ere funtzionatzen du, baina hobeto Chrome erabiltzen baldin badago. Chrome zabaldu, eta talde bat sortzeko egin behar dugun gauza bakarra, hauxe da, hemen ipini helbidean meet.git.si/ eta taldearen izena, guk sortu dugun taldearen izena, eta talde hori edo konferentzia gela hori sortuko litzateke. Adibidez, ikipintzen badet irale IKT, bai? Proba hori ingo dugu, bai? Eta ni sartuko naiz, bai? Bale, ikasleekin partekatu behar dudana helbide hau da, bai? Ikasleei WhatsApp bidez edo emailez edo nahi dudan moduan helaraziko diet hau, eta beraiek horren gainean klik egitean, zuzenean automatikoki ona sartuko dira, bai? Orduan, nik bidaliko diota gurendari, bai? Beste ordenagailu batean dago, eta bera hemen azalduko da, bai? Segundutxu bat, momentu bat... Bale, begira, partekatu dugu, eta dagoeneko gurenda sartu da, bai? Honek ematen du beste aukera bat, eta da, orain gelan egongo ginake, kasu honetan gurenda bakarri dago, baina imaginatu ikasle gehiago daudela, eta taldetan jarri nahi ditugula lanean, bai? Orduan, sortuko ditugu, demagun, 4 talde. Zu eta zu, lehenengo taldean, zu bigarrenean, zuek 3. eta zuek 4. bale? Orduan, talde txikitan elkartuko zeate. Horretarako oso gauza errez egin behar dugu. Eta da, helbideari zenbaki bat gehitu, bai? Adibidez, gurenda, zure klasekidekin, mesedez, elkartu zaitezte bat gelan, bai? Orduan, horretarako, hor daukazuen helbideari gehitu bat zenbakia eta enter sakatu, bale? Bale? Orduan, gurenda sartu da, talde hortan sartu dalako beste lankidekin, edo klasekidekin batera, bai? Eta, ikusi nahi badet zertan ari diran, hemen ipiniko dut bat. Alba, gaixo, zen mun zaizeate lanean? Bai, orduan, bukatzen dezuenean, nik uste dut, 5 segundu barru, talde nagusian elkartu behar dugu besteekin, bale? Bale? Hori da, ordu nahikoa da goiko helbidean bat hori kentzea, enter sakatzea, bai, ni hemen hau bakarrik eta orain gurenda konektatuko da. A ber... Eta hemen dator, bale? Eta hemen dator gurenda, eta orain talde guztia, talde osoarekin egongo ginateke, bai? Bueno, hori esatnakoa, taldeak sortu, azpitaldeak sortu, horri buruzko atala litzateke, bai? Bale.